Kaixo, kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan jarraituko dugu emozioek zer gure bizitzan eta umeen bizitzan ze garrantzia duten, ezta, balio estea. Izan ere, ikusiko dugu zer gertatzen den edo ze ondorio ditu bere autoestiman, bere identidadian eta bere konfiantza izateko gaitasunean ez baitugu emozio horiek ongi baliotzen, bai? Epe motzera zeintzu dira ondorioak. Frustrazio gehiago, amorru intentsuagoak eta deskonexio gehiago emozio mailan. Gero sentitzen duena komunikatzeko zailtasun gehiago, somatizazio gehiago eta barruraka jotzeko joera gehiago. Eta luzerako ondorioak zeintzu dira? Autoestima bajuagoa, kontzientzia emozionala eskasa, emozioekin harremana ere ez da egokiena, errepresio modukoa edo gehiegizko erreakzioiek, gero gurasoekin noski, konfiantza gutxio eta irekiera gutxiago, bale? Eske guazen emozioik tokia egitea. Hau gustoko baduzu, etorri nire doako online tailerretara, bata dut urriak 15ean eguerdiko ordu batetan, eta presentzialki 22 Donostin arratsaldeko 5 terditan. Idatzi ezadazu eta guazen pausoak ematera.